Bai, zientzia divertigarria izan daiteke. Horretarako prestatu dugu hemengo erakusketa hau. Hemen ikusten alduzuena, dira, mekanismo mota desberdinak, eta horiek ulertzea eta esperimentatzea divertigarria izan daiteke. Ez da liburu bat bezain astuna. Jendeak askotan jakin nahi izaten du nola banatzen den ura. Hau da, presioa erabiltzen den, altuera erabiltzen den. Ontzi komunikanteen teoria dago honen atzetik. Guk hemen Iruñerrian hurbiltegiak, Mendillorriko mendixka batean, urmuño batean, Mendillorriko hurbiltegietan dugu. Mendillorriko hurbiltegiak Iruñako etxe guztiak baina altuago daude. Orduan ja, altuera diferentzia horrekin ziurtatzen dugu ura presioa erabili beharrik gabe etxe guztietara eta toki guztietara heltzea.